Hemen gaude berriro, beste pilula batekin. Aurreko bideoan ikusi genuen zelan sortu prompt egokiak, zelan erabili artifiziala, adimen artifiziala informazioa bilatzeko. Eta ingoan ikasiko duguna da zelan ideiak sortzeko prozesu, prozesu sortzaileetan zelan lagundu daldigun adimen artifiziala. Orduan, bi adimen artifizial ezberdin erabiliko ditugu, aurrekoan bezala, Copilot eta ChatGPT, euren arteko informazioa era honetan ere kontrastatzeko. Eta aurrekoan ikasi gendun zelan egin prompt egokiak, eta oraingoan ere, errepasotxo bat egin beharko dugu. Lehenik eta behin, zer nahi dugun lortu jakin behar dugu, ideia hori botatzeko adimen artifizialari, testu ingurua eta rol bat ere eman behar dugu. Prompta ataletan estrukturatzea egokiagoa da argiago geratzeko. Eta behin ideia ematean, joan gaitezke hobekuntzak egiten. Eta horrekoan esan bezala, esperimentatu eta ikasi. Hobe da, askotan saiatzea, bale? Orduan, oraingoan egin beharko duzuena da, erronkan aurrekoan denda baten zurtido eta hori guztia begiratu dugu. Orduan, orain, nik adibidez hartu dut Txurdinagako denda bat, libreria moduko bat, libreria eta ere material, eskolarako materiala ere saltzen dutena, eta prestatu behar dugu promozio kanpaina bat, bale? Orduan, lehenik eta behin esango diogu Copiloti, zein den bere rola, marketing eta salmenta kudeaketan aditua zara, bai? Gero, promozio kanpaina bat prestatu behar duzu Txurdinaga auzoko denda batentzat. Denda hau liburuak eta eskolarako materiala saltzen du. Aurreko prozesu bati esker jakin dugu rotazio gutxien daukan produktua eskolako motxilak direla. Beraz, hauen salmenta igotzeko kanpaina baten ideiak sortu. Bai? Ikusiko dugu zer esaten digun, eman diogu kontestua, rola, esan diogu ere zer nahi duguen, promozio kanpainaren txarako ideiak, ikusiko dugu zer esaten digun. Bale? Hemen esaten diguna da helburu nagusiak eskola motxilen errotazio handitzea, ikusgarritasuna areagotzea, promozio kanpainaren helburuak hauek dira, motxila berri, ikasturte berri. Ez da ideia txarra, izan daiteke. Promozio eta eskaintza desberdinak bereziak ematen dizkigu, flash deskontuak, motxila zaharrak trukatu, komunikazio estrategiak, ekintza osagarriak, kanpainaren jarraipena. Bale, oso ondo. Orduan, prompt berdinarekin ikusiko dugu, ChatGPT zer ematen digun. Esango diogu permanecer con la sesión cerrada, aurrekoan esan genuen bezala, ez dugu gure daturik emongo, eta ia zer esaten digun oraingoan. Bale, ematen digu testu ingurua, eta ikusiko dugu, helburua, motxilen salmenta handitzea, kanpaina narratiba, zure ikastarte berria, motxila berri batekin hasi. Beitu, kanpaina nahiko antzekoa da, baina promozio ideia ezberdinak ematen digu. Motxila erosita, opari bat eskuratu, deskontua bigarren motxilan, beitu, Txurdinagako eskola ekitaldiekin lotura, hau interesgarria izan daiteke. Instagram, Facebook lehiaketa lokal bat, bezero leialentzako promozio berezia,
Beitu, hemen nahiko ideia ematen digu, eta ez badigu konbentzitzen, esan aldiogu beste ideia ezberdinin bat ematea, edo zeo zer gustatzen bazaigu, esan aldiogu hortik joateko, adibidez. Lehiaketa bat, esan aldiogu, gustatu zaigu lehiaketaren ideia. Mesedez, ez bota eslogan ezberdinak eta kronograma bat zelan landuko zenuke kanpaina hau. Gero, bota aldiogu ere, kartel bat egitea, zelan egingo lukeen kartela. Ez lagunak jarri du. Hemen ikusten dugu, txarto esan duela. Tonu ludiko eta motxila zarra erakutsi eta berria irabazi. Eslogan ezberdinak, gero esan aldiogu. Nahiago dugu tono formalago bat, edo danadalakoa. Hemen esaten digu, zelan egingo genukeen promozioa. Eta hemen ideia ezberdinak atera alditugu. Bai, Copilot zein ChatGPT tartekatuz eta informazio ezberdina jasoz. Behin ideiak sortuta, ditugu promozio kanpainarako ideia ezberdinak, inteligentzia adimen artifizial ezberdinak erabili ditugu. Eta orain ideia horien balorazioa egiteko, galdetu dio ChatGPT-ri, ze irizpide erabiliko lituzkeen, eta hau da eman diodan prompta, promozio kanpaina bat egiteko, adimen artifiziala proposatutako ideia baloratzeko azalpenak eta gomendioak ematea eskatu diot. Orduan, hemen da, helburua, irizpideak aplikatzea, marketing irizpideak eta erabaki profesional onak erabakitzeko, eta ematen digu taula bat, ez? Daiko interesgarria, esaten digu. Adibidez, 5 irizpide nagusi daudela ideiak ebaluatzeko, bat izango zen sormena eta originalitasuna, galdetuko beharko genioke gure buruari ideia berritzaileak alden, markaren balioekin bat datorren, adibidez galdera egidaria izango zen zerk egiten du berezi, kanpaina hori, gero helburu komertzialekin koherentzia daukan, hau dendariari galdetu beharko genioke, jabeari, kanpainak helburua lortzen laguntzen aldu, salmenta gehiago izatea, leialtasuna, ezagutza, begiratu beharko genuke zer den bilatzen duguna kanpaina horrekin, eta ia sortutako kanpainak hori betetzen duen, ez? Erabili daiteke igual KPI-ren bat, edo danagalakoa. Gero, beste gure buruari egin beharko genioken beste galdera da publiko helburuaren egokitasuna, ez? Zein den gure segmentua edo nori zuzentzen garen, umeak badira, erabili dugun tonua aproposa den, erabili dugun kartela aproposa den, edo, depende nori zuzenduta gauden, noren arreta lortuko lukeen galdetu beharko genioke gure buruari, ez? Gero, bideragarritasun praktikoa. Dauzkagun baliabidekin eta denborariekin gauzatu daiteke kanpaina, zein muga egon daitezke, ez? Hori ere galdetu beharko genioke gure buruari eta dendarekin kontrastatu beharko genuke. Eta azkenik baina oso garrantzitsua dena etika eta sinesgarritasuna. Erabili ChatGPT kontutan eduki behar dugu ez dela pertsona bat, logaritmoz eta ematen diguna da probabilitate handiko logaritmoak erabiltzen ditu, orduan begiratu beharko genuke ia mezuak errespetuzkoak diren, ez? Aurretik begiratu dugun sesgoa ere kontutan eduki duen, egiazkoak aldiren, fake edo manipulatzaileak ematen baduten, hori gauza guztiak kontutan eduki beharko genituzke. Orduan, ikasleen lana zein izango zen, irizpide horien arabera proposatutako ideiak 0-tik 5 baloratzea, ez? Eta azkenengo gomendioak idatzi beharko lituzkete. Ze kanpaina mantenduko luketen, ze mezurekin, zeintzu diren ideia, puntuazio altuena lortu dutenak. Eta hor baloratu beharko zen, ideia berriak eskatzea, edo ez, edo hiekin deskarte bat egitea eta hoberekin gelditzea. Azkenengoa eztabaida bat eduki beharko dute euren artean, taldekoen artean, eta aurkezpen bat. Batez ere, dendari zuzenduta, ez, haiek zer iruditzen zaien
guk aukeratutako ideiak eta gure valorazioarekin eta haiekin egin beharko genuke ideien kontrastea. Bale, hau izango zen ideiak baloratzeko proposamena.